Busturia, Mape Errekea. Txarapiolatik Ganpera. Mendiko garoaren adurretan, behinolako burdinoleen tirikitauki hotzean eta errota zaharretako zotin zarkorren usainean. Iraganerako bidaia honetan, gure arbasoen bizipenak ekarriko doguz gogora. Uraren indarra eta burdin asko taupaden oihartzunak entzuteko prest, goazen ba. Antzina, ibaiak bizi iturri oparoak ziran ingurukoentzat. Mape errekea da horritariko bat. Mape erreka dator soilue azpitxik. Jai jo horretzen da. Ez da hiru errekatan presi gure hartunan, herriko ure handi dator, zati bet, oin beste leku batzu bat badator, behar lehenengo hasi handik izan mapeko errekatik. Eta hiru erreka zeitzik esaten dako, esan dozu lehen horreri. Hiru erreka juten dinlako. Zeintzuk? Bata dator Soilubetik, besti Mokolaneko mapeko azpitxik, Mokolaneko azpitxik, da besti ez Zorpetxa mendixetatik. Ibilbide guztian, Busturiko hainbat lur zeharkatzen dauz itsasadarrean sartu arte. Mape errekako urak etxerako, bogadea egiteko edo arrantzarako be erabili izan dira. Baita beste zeregin batzuetarako be. Urte askoan errekako uraren indarra erabili izan da burdinolak eta errotak martxan jarteko. Izan be, lehenengo ibarrolak burdinea lantzeko eta handik gora errotak alea ihoteko. Behar beharrezkoak izan dira herritarren bizibidean. 17. mendean, Busturian 5 burdinola egon ziran. Arbe, Alarbin, Beotegi, Zeleta eta Olabarria. Zepa mendi barriz lehenagokoa ei da datu zehatzik ez dagoan arren. Horritariko 3 gure ibilbidean dagoz, gaur egun egonean egon arren. Errotak barriz gehiago izan dira. Lekukoen esanetan, Busturian atean ei egozan. Hona gure ibilbidean topauko duguzanak. Txarapiola, Zeleta, Alarbin goikoa, Alarbin bekoa, Ola errota, Amasuntxe, Apraizko errota, Mojua, Beotegi errota eta Ganpe. Baina dana dala, gauza bat da izana eta beste bat izena, eta sarri, leku bakotxean egiten dan lanagaitik, gertatutako pasadizuren batengatik, edo jaubearen ez izenagaitik, jatorrizko izenagaz barik beste deitura batzukaz izan dira ezagunagoak. Errota barri, elektrikea, motxiene, Paulino errota edo matordune. Txarapiolan hasiko da gure ibilbidea. Nahita aukerea egon Altamiran hasi eta basobideetan zehar ibilaldia luzatzeko. Txarapiola edo Errota barri, Busturiko Altamira auzoan dago. Gaur egun sasiak janda dagoan eraikin hau sasoi baten burdinolea izan zan. Eta burdinaren gainberea etorri zanean, errota bihurtu eben. 20. mendearen erdialdean itxi eutzan eioteari. 1983ko Uriolek, Bizkaiko beste leku askotan lez, Busturian be, hondamendi itzela eragin eben. Erreka bazterreko baserri eta errota batzuk behin betiko galdu ziran. Hauxe, euretako bat. Bide zidortxutik aurrera jarraitu eta halako baten ezkerretara eraikin handi baten aztarnak ikusiko doguz. Garai baten izandakoaren itzal isil eta tristeak. Gaur, horma baino etxakoz geratzen. Barri emoileen esanetan sasoi baten etxe honi erletokia deitzen eutzien, bertan erleak egozan da. Apurtxo bat aurrerago, errekearen beste aldean, Zeleta baserria dago. Begiak ondo zorroztu ezik, nekez ikusiko dozue. Hau be, denporearen joanak eta uraren etenbako ekinak ia ezer ezean itxi dabeta. Errota zahar honen parean batzen dira Mapeko eta Albituko errekastoak. Hortik lasterrera, asfaltuzko bidea hartu eta ezkerretara eginez, Busturian burdingintzak izan dauan gunerik garrantzitsuenetarikora ailegauko gara. Alarbiñera. Hortxe dagoz, Alarbi, Alarbi goikoa edo elektrikea, Alarbi bekoa eta Joandina. Baina burdingintzak Busturian izan dauan eragina Bizkai osokoaren barruan kokatu behar dugu. Bizkaitarrok aspalditik landu izan dugu burdinea. Bueno, Bizkaian eta Euskal Herri osoan ere garrantzi handia izan du historian zehar, ez? Ziurrenik, Euskal Herria izan da Europan zehar, burdinaren kulturaz jabetu zen lehen lekuetako bat. Eta erromatarren garaian ere badaukagu aztarna pilo bat, erromatarrak etortzen ziren burdin harriaren bila, badakigu ere burdina egiten zutela, badakigu ere haizeoletan hamairu, ez, barkatu, hirugarren mendetik aurrera haizeolak zirela hemen Euskal Herrian, oso labe xumeak ziren, hor burdina egiten zen, eta gero erdi aroan hasten dira agertzen burdin hidraulikoak, eta askoz geroago, hemeretzigarren mendetik aurrera, industria iraultzak eraginda, agertzen da ja, industria garaia, eta orain arte irauten duena. Ze gaur egun burdinarik gabe ezin dugu bizi gaur egun ere. Eta gure historia burdinari lotuta dago, erabat, hasiera hasieratik gaur egunera arte. Busturialdean be, hola gizonen mailu hotzak han eta hemen entzuten ziran, jarduera hori garatzeko baliabide ugari egoalako. Zergaitik Alarbiñen burdinolak eta Mapeko erreka inguru guzti horretan? Azken batean pentsatu behar dugu burdin egiteko elementu bi dauzela. Alde batetik, burdin mea, beste alde batetik ikatza. Hirugarren elementu bat behar dugu, eta hori da energia iturria. Haizeolak mendian, hau da, soilue magaletan eta haizeolak esku indarrez eta pertsonen indarrez egiten ziran. Baina hamaseigarren mendean haizeola horiek jaitsi egiten dira eta kokatzen dira nun eta erreka ondoan uraren energia erabiltzeko. Eta soilube inguru, da Mape inguru horretan, egurriketza egiteko hainbeste arboladi dagoz, eta hor ikatza egiten da. Gero errekak, ur emari, emankorra dute, daukie urtean zehar, eta faltatzen zaigu hirugarren elementua eta burdin mea. Eta burdin mea batez be, etortzen zan, Somorrostro Muskiz eta Trianoko mendietatik. Batez be, Alarbi inguru hau izan zan emonkorrena. Alarbiñen bi erreka uren emagia, lotu egiten dira, Mapeko errekak, sartzen dira hor, eta, beste alde batetik itsasotik be Maria Gora San Cristobaleraino, gabarrak sartzen ziren. San Cristobaletik Alarbiñeraino, bide laburre baino ez dago burdin mea ekartzeko. Busturiko irudirik erakustea ezinezkoa dan lez, burdinolearen lan prozesua ikusteko Muskizeko El Pobal burdinolan grabautako irudiak erabiliko dugu adibide lez. Udagoienean, errekak urez gonburu etozan sasoian hasi eta maiatz ekainera arte jarduten eben oletan beharrean jo take, San Migueletatik San Juanetara bitartean gitxi gora bera. Leku ilun, bero eta zaratatsuak izaten ziran. Gizakiaren beharrik gorriena izan be, beharra bera da, jan beharra eta horrek dakarren lan egin beharra. Hola gizonen artean, gauta egun gainera. Beharreko erropeari jakokonez, olariek linozko jantzi zurixkea eroaten eben. Buruan ostera, narruzko kapela zabala. Burdinoletan, 4-5 behargin egoten ziran, baina jardun horretarako beharrezkoa zan lehen gaiak atera, prestatu eta iraatea. Eta horretarako beste 50 bat lagun ibilten ziran. Ikazkinak, meatzariak, itzainak. Era bitako olak egozan. Handiak edo zeharrolak eta txikiak edo burdinolak. Zeharroletan, mea burdina bihurtzeko prozesua egiten zan. Hasteko, labea piztu behar zan, egur ikatza eta burdingaia tarteka ezarririk. Ondoren, hauspoak martxan jarten ziran, urari bidea emonda. Hauspoek emondako airearen bidez, 1000 gradutik gorako tenperaturea hartzen eben labeko osagaiek. Beroagaz, burdin minerala burdina bihurtzen zan. Labatik atera eta gabipean joten eben. Urari bidea emonaz jarten zan martxan gabia. Eta agoa, burdin totxoa, gabipean gainbe jo-jo eginda garbitzen zan, burdin barra bihurtu arte. Minutuan 100 golpe baino gehiago emon eikezan gabiak. Gero, ola txikietan, errementariek erabilera askotarako tresnak egiten ebezan eskuz. Nekazaritzarako erremintak, ganaduarentzako perrak, aingurak, untzeak, jongurak. Egur ikatza zan gehien erabilten zan erregaia. Lehen gai hori gure lurretako aresti, pagadui eta gaztainadietatik ateraten zan, egurra txondorretan egosi eta ikatz bihurtuta. 17. eta 18. mendeetan furi-furian egon ostean, hemeretzigarrenean hasi zan burdinolen gainbeherea. Apurka-apurka denbora barrietara moldatu behar izan eben, eta burdina urtzetik beste zeregin batzuetara pasau ziran. 1850etik 1890era bitartean, beste iraultza bat gertatu zan. Uraren bitartez argindarra sortzea. Burdinolek euki ezan azpiegiturak aprobetxauta, Alarbin kasurako, zentral hidroelektriko bihurtu zan, eta auzorako eta Bermeorako argindarra sortzen eban. Gero, bai berau, bai beste batzuk, errota izatera pasau ziran, alea eioteko. Alarbin bekoa baserrian, errotea hegoan. Ura badabil, errotarria badabil zotinka-zotinka ale bizigarria eioten, txirrinda txorronda txiribiton. Baina, 83ko Urioleak isildu eban betiko errotearen kantu alai hori. Baserritarrak egunean joaten ziran errotetara, garia eta artoa zorroan hartu eta basorik baso. Baina errotariaren lana ordaintzeko modu berezia egoan. 50 kiloko 5 kilo, kitza zen. Nik hori dugu beti entzunde. Dirurik izan pagaten. Urunegaz, osea, hartuaz pagaten zen. Urunen geran, 5 kilo kitza zen errotarizek, eta zu 45 ez zera, 50 bazu, claro. Aurrera egiteko bidetxu honetatik gora egin eta errekearen paretik hola errotarantz joango gara. Errekea kontu handiz igaro eta etxearen parera helduko gara. Izenak ondo erakusten dau sasoi baten, hauxe be lehenengo olea eta gero errotea izan zala. 20. mendearen erdikaldean itxi eutzan behar egiteari. Bidean beherantza egin eta Amazuntzeko zubira heltzen garanean, beste aldera igaro eta ezkerretara izen bereko etxea ikusiko dugu. 1983ko Uriolek hondatu arte errotea izandakoa. Eskuatara dagoan oinbidetik Apraizko errotara helduko gara. Oinbide hau da lehengo garaietatik ondoen kontserbetan dana. Enkatxoan egindakoa da, hau da, harriak banan-banan lurrean sartuta egiten zan bidea. Beronen ondotik joian gurdibidea eta beheratsuago errekea. Etxearen kanpoko aldean pausuan pausuan batan usaina askatuko dugu. A ze usain gozoa. Ez duzu igarten? Kanpotik nahiko ondo badago be, denporearen joana igarten jako eraikinari. Etxearen albo baten agirian dago uraren urteerea, eta ondo fijau ezkero, erroberea be ikusten da errotapean. Bestalde barruan ondinokarren hiru harriak, toberak eta urunaskak hor dagoz. Baina urteak ez doaz alperrik eta honei be euren onenak emonda dagoz. Laba etxearen albotxutik jarraituko dugu. Bidean betiko baserriak dagoz. Ibaizabal erdikoa, Ibaizabal nagusia eta Ibaizabal txikia. Tartean, etxebizitza barriak. Bidegurutze honetara heltzean, errepide bazterreko Mojua edo Motxiene etxea bisitau geinke. Denbora baten, hau be errotea izan zan. Apraiz errekearen urak erabilten eban zan, eta ondino agerian daukaz ubidea eta urak etxe azpian egiten eban bidea. Hementxe egiten eban etxeko andreak bogadea. Etxea barrizteu ebenean, lehengoak eukazan errekako harriak erabili ebezan. Hurrengo geldiunea Zepamendi etxean egingo dugu. Aspaldi aspaldian olea izan zan, eta horren adierazgarri dira ondino etxearen atzekaldean dagozan burdin mineralaren hondarrak. Era honetako harriak herriko beste horma batzuetan be ikusten dira. Askoz be ilunagoak eta latzagoak dira. Etxearen zati handi bat, 83ko urioletan jausi zan. Barriro eregi eben, eta gaur egun bizilekua da. Etxaurrean, antzinako labea daukie ondino be. Oneri joten dago Behotegi errota edo Paulinorena esaten deutsien etxea. Urte askoan burdin olea izan zan, eta ostean errotea 60ko hamarkadara arte hain zuzen be. Errota hau entzute handikoa izan zan, bai herrian, bai albo herrietan be. Jente asko etorten zan hona, artoa eta garia asto gainean hartuta. Ba, ni etorten nintzen aitxegaz egunetan, burdize hartu de, burdizen karga hartu eta garize, da errotara hona Paulinonena etorten nintzen, aitxegaz, lagunduten aitxeri. Da hemen hitz egin gendun, eurize eitze banien, en general eitze ban, ze ez ban moten ure esan zien zigeti badago ez dugu moten, ez ban moten da neguen partien en general ekartzen zan, hartunta garizegaz. Da gero abisatzen duzkuen, listo dagoela, da etorten gaitzen bila eta joten gaitzen atzera, atzera. Alboan ditu Behotegi Apraizena eta Behotegi Barria. Hemendik San Cristobalerako bidea hartuko dugu. Errepidea zehartu eta Zubiondo eta Olatxu baserrien artetik Ganperantz joko dugu. Olatxu, Muruetako Larrabe auzoan badago be, ezin dugu aipatu barik itxi. Hau be, Mape errekearen uragaz balietan zan da. Izenak adierazoten dauan lez, hasieran burdinolea izan zan, ondoren errotea, eta gero mataderoa eta karnizeria. Aurretik dugun bideak Murueta eta Busturia arteko mugea egiten dau, eta Ganpe edo Matordune etxeraino eroango gaitu. Ba al dakizue zergaitik esaten deutsien Matordune etxe honi? Gure bisabuelo batek, hamabisetan esan zuten nire ba, hamabisek joten bazenien, beti etxen nire ba, atxurre dagoeleko nitxi, de bea, matordue da eta benga matordue da, jaten joteko. Beran matordue zan, hamabisetako zera, angelus edo, etxen zan da. Hori Eta matordue berbeak zer esan gure dau? Mahai ordue. Mahai ordue. Mahai ordue. Errotea gerra ostera arte martxan ibili izan. Anteparea etxaurrean eukan, baina Urioletan alboko muinoak nahar egin eta dana tapau eban. Orain itzelezko hutsunea dago bertan. Etxea barrizteu ebenean, errotarriak gorde ebezan. Atartean dago orduko egurrezko kaxea be. Etxetik ur, tren geltokia dagoanez, etxe atzetik trena pasetan da. Sasoi baten, Txokolaterea eta Isabelita pasetan ziran hortik. Txokolaterea ikatzez zebilen eta lekukoen esanetan hain burrundada handia ateraten eban ze, etxea be dardarka jarten eban. Ibilbidea amaitu baino lehen, trenbidearen handiko alderdian egozan itsozuak aitatu behar dira. Izan be, izugarrizko garrantzia izan eben busturiarrentzat. Baserritar askok euki ezan solo arloak bertan. Barri emoileen hitzetan, itsozuetan genero ederrak hartzen ziran, kasurako errotetara eroaten ziran artoa eta garia. Mape errekeak Sollubeko ur gazetatik itsasadarraren ur gazietara egiten dauan ibilbidea ikusi dugu. Hartu tartetxu bat eta egizue dzanga Busturiko historian.